Aupa, arratsaldeon, gaurko hitza amaiera izango da. Pasio ere izan ziteken, Neronen bi pasio elkartuko direlako gaurko saioan Maiz Xamar, Zinema, Iruña, denak egongo dira present, baina ez, amaiera hitz egin behar dugu. Zergatik, pelikula batek, bukaerarik gabeko pelikulak ez du balio eta pelikulak askotan borobiltzen du istorio bat, ezta? Hortxe dugu adibideetako bat, Seven. Bukaera ikusi orduko horrek ematen dio zentzu guztia pelikulari. Ipuinekin ere antzeko zerbait gertatzen da, ezta? Ipuinek izan dezakete amaiera itxi bat, edo ez, amaiera ireki bat. Eta gaur, amaiera ireki xamarrak dituzten ipuinez ere, ariko gara gaurko saioan. Beste pelikula bat, Thelma y Luis. Hemen bukaerak, etzigun hainbesteko grazirik egin, badakigulako ze gertatu zen, baina onartu beharko diogu pelikula horri mezu feminista helarazten lagundu zuela. Eta hain zuzen ere, mezu feminista helarazteko modu asko dago. Baita, umorearen bidez ere, obulinak dira. Nora joango ote diren? Bueno, antzerkian eta artearen beste hainbat disiplinetan bezala, oraindik ere ez da bukatu, ez da amaitu borroka, eta borroka feminista horrek aurrera egin behar duela eta eskola feminista jarri dute martxan Araban. Beraz, gaur hasteko, estreinekoz ere ipuin kontaketan ibili den Santi Leone idazlea izango dugu gurekin, gerora Virginia Imaz etorriko zaigu, oiulari klaunekoa, eskola feminista horretaz aritzeko, eta gero amaiera zari garela, badakizue, gizon honek amaierarik ez duela, danak lotu egin nahi izaten dituelako, digresioa dela bide bakarra aldarrikatuz, gaur ere Juan Cruz Lakastarekin ariko garelako. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta amaiera zari garela, gaurko atarikoa borobiltzeko, kantu bat Eire bikotearena. Badakizue, biak ere Eire direla, bata Eire Maia, Eire Salegi bestea, eta amaitu baino lehen kantuari dagokion bideoa aurkeztu berri dutenez, hementxe zelofan papera kendu berritan. Kaxa gainean dantzatzen aritzea baino errezago izango da kaso galdera erantzutea, baina badira gauza zailak, norberak beretik ateratzen dutenean, zailago bihurtzen direnak, eta horregatik Santi Leone, arratsaldeon. Bai, zuri ere. Orantxe Euskal Herri erdia, edo bintzat Txiolandia erdia kezkatuta dago, zuk bertan iragarri zenuelako, astebete inguru, larri zinela, gaur hona etorri bertzen nulako, ze zure lotxatitasuna aitortuta, erronka handia izango zela zuretzat, ezta? Bai, batez ere, nire irudia edo batzea gustatzen, liburuaren arira elkarrizketa batzuk egin dizkiate, eta gaizki pasatu batez ere argazkiekin, gero argian edo txapaldizkarian, nire argazkia ikusi eta... Azaleko protagonista ere horregatik azaltzen da, nola baita ere ez da, aurpegia estalita ikusten dugu, ondoan listor bat duela, listor mutanteak liburua hitz egitera etorri garelako, dena den, sekretu bat aitortuko dizute, Paulinak, zutabegilearen ipuinean aitortzen duen bezala, lotxatiak gure artean keinu bidez badakigu elkar ulertzen, eta bi lotxati hemen gaudenez aurrez aurre, zukalakoren batean keinu bat egin, eta hortaz ere hitz egingo dugu. Ze Paulina bada idazkaria, zutabegilea izeneko ipuinean, eta horregatik, lotxati izateko norberak beraz hitz egiteko ere zailtasun edo pega gehiago izan ditzazke. Nik uste dut zure zertzelada batzuk egon badaudela liburu honetan,
esate baterako zutabegilea, zu orain arte gehien bat zutabegile lanetan eta historia liburuetan eta aritu izan zara, baina oraingoan jauzi egin duzu eta zure lehenengo ipuin liburua, atera duzu, ezta? Bai, eta zuk diozun bezala, nire zertzela da, ezaugarri batzuk hor daude, aipatu duzun zutabegilea ipuin horretan, zutabegileak 3 urte eman ditu idazten, egunkari batean, nik 3 urte eman dituen berrian. Maiz ipuinetan nire egoera bat hartu eta muturrera eraman dut, hori izan metodoa, ez? Enaiz ni hor dauden personaiak, baina bai abia puntuan ni izan ziteken edo izan liteken norbait badago. Bai, igertzen da zu gainera literatura zalea amorratua ere bazarela, literatura asko irentsi duzula, eta literaturaz ere asko ari zara lan honetan, ze neguan bete-betean gauden honetan, neguko bidea hartzen badugu ere, ez da, bertan batek, idazle batek erabakitzen dugu, itzulpengintza alde batera utzi eta idazten hastea. Eta orduan hasten da, aldez aurreko plagioak egiten. Ze, karo, gizon gaixoari gertatzen zaiona da, berak idazten dituela liburuak, eta hura argitaratzerako beste batek argitaratu dela aurretik. Zuri alakorik momentu zitzaizu gertatu. Ez. Hor bada, pixka eta abiapuntua gero pentsatu dut, ez? Enuen kontzienteki egin, baina pelikula bat, Adaptation izenekoa, ez dakit gaztelaniaz nola jarri zioten izena, eta protagonista Nicolas Cage da, 2 paper egiten ditu, 2 anaia biki, zinema gidoilariak dira biak, eta bazaiatzen da gidoi serioak eta sakonak eta idazten, baina ez du lortzen, eta hor obsesiboa da, eta gainera bizitza sozialean ere porrota egiten du. Eta bigarrenak berriz, nahi gabe ere, segurako gidoiak idazten ditu, eta gero arrakasta handia du bizitza sozialean ere. Eta ipuin horretan, alde batetik aipatu zuen idazlea dago, eta nahi gabe, saiatzen da idazten, baina nahi gabe plagioak eta zaizkio, eta beti porrota egiten du. Eta gero tipo bat ezagutuko du, eta lagun horrek, ez du literatura interesa handirik, baina nahi gabe ere, nolabait errateko, sekulako poema idatziko du euskaraz, gainera aipatzen da ipuinean euskaraz solasean ez dela ongi moldatzen. Baina ere nahi gabe ere, pixka bat hori ez, batzuk saiatzen dira eta inal guztiak egintza ere ez dute deuse lortzen, eta bertza batzuen dago dena erraza da. Plagioarekin obsesio moduko bat alduzu, Santi, behin eta berritan ere agertzen da liburuan zehar. Ez da gitolako salaketaren beldurrik edo baute duzun, edo hor aitortu beharreko zerbait baute den? Neguko bidaia izeneko ipuinak badu, eta zuzen ere horregatik aipatua dago, pereken zera baten antza, baina egia da, eta ez dakit zergatik egia da, gero zutabegintzan ere eta Euskadi Irratian ere kolaboratzen nuelaik, horako plagioa behin baino gehiagotan aipatu izan dudala. Eta adibidez, duela urte batzuk liburu bat idatzi nuen Euskal Herrira etorritako bidaiariei buruzkoa, 19. mendean etorritako bidaiariei buruzkoa, eta hor plagio kasu batzuk ere aipatzen dituen. Egia da, ez dakit zergatik, ez dakit, hor dudan zera, baina ez dakit nondik datorren edo zergatik duan, baina zuk diozun bezala. Azkenean, ze inspirazioa idazle batek non bilatzen duen, ez? Eta tartean ere irakurtzen dizugu, 3 iturri izan ditzazkela inspirazioak, ez da? Bai, eta batzuetan muga lausoa da, zer den plagioa, zer den inspirazioa. Idazten dugulaik, batzuek diote, edo batzuk saiatzen dira, erabat originalak izaten, ez? Nik uste dut, beti bertze idazleekin solasean nahi garela, eta beraz, bertze idazle batzuengan inspirazioa bilatzen dugula, ez? Eta beraz, baina, klaro, horrago batzuetan inspirazio soberazkoa baldin bada hori plagio izan daiteke. Nun dagoen muga, Bai, justu gu plagioa zari garenean hemen idazle batzun irudiak jarri dizkigute, honekin ez dugu inor salatu nahi argi gera dadila, hori bai. Baina hemen izango genituzke jainko astronauta batzuk. Ze, esan duguzuk literaturaz idazten duzula, baina tartean idazle batzuen izenak nabarmen ere irakurri daitezke, eta beste batzuetan berriz profilak errez atzematen ditugu. Ze Iruñako irakurle txokoan, deskribapena egiten duzunean, pentsa dezakegu hain gero epaltza ez da bilela oso urruti, edo etxarte ere gertu xamarrean, alegia hor Iruñeko mikrounibertso horretan zaudeten, lankide, lagun, literatura zalekide guztiak ere, pixkat nolabait ere, omenalditxo bat edo egin da izan diezu. Bai, neurri batean bai. Eta gero, hor, jainko astronauta gainera ipuin horretan, horren abia puntuan, izenburuan benpin, bada Diario Navarran idazten duen tipo xelebre bat, historialaria omen dena, eta behin erran zuen, abertzaletasunaren kontrako artikulu luze bat idatzi zuen, eta klaro, abertzalek edo euskaldunek uste dute ez direla kristauak edo beren jatorria jainko astronauten gandauela, eta ze polita, eta
Horregatik, ze hasieran izenburua Bertze bat zen, ez? Izenburu polita da hori, baina ipuin horretan ere badakizu badela jendartean potxolodun bat, betaurreko duna, niko hain betaurrekoak kenduta, baina potxolo betaurreko duna nire bana izenez, orduan, beldur den galdera hori arek egiten du, eta hemen ere honek egin beharko du, ezta, ze arek galdetzen dio idazleari, goia nola liburu batekin joduen, arezkoztik ura gainditzerik ere ez duela lortzen, ez? Batzuetan sortutako hori bihurtu daitekela norberaren zigor ere bai, gero hori gainditu behar duenean, hori ere gogorra da, ezta? Bai, eta hori gauza bera, lehen zinema aipatu eta berriz ere, zinemarekin hori batzutan ikusten dugu, lehenbiziko filma zoragarria da, ikaragarria da, eta gero, hortik aitzinez zer egin behar du, ez? Eta hori, bai, hori izan dut obsesio ez dakit, edo gogo eta gai hainbat urtetan, edo. Bai, ze gertatzen da, zure lehenbiziko lana ikaragarria denean, eta gero, ezin duzunean hori gainditu, ez? Nahiko gogorra izan behar da. Eta idazle horrek ere aitortzen du, bai Bidador eta Sarasolaren beldur dela, garbi daukanik Bidadorren beldur etzinela izango, laguna zenulako noski, Sarasolaren beldur ere segurazki. Kritikak ez zaitu beraz, askorik beldurtzen, Santi? Ez, kasu honetan, nik liburu honekin batez ere, egia aitortzeko isiltasuna espero nuen. Baina, bi kritika... Zure izerarekin bat datorrelako. Zezutera, Iruñan eta inguruan, izen ezagunenetako bat, baina beti bigarren lerro batean egongo dena, ez? Fokupetik iesi. Susmoa daukadalako beti inguruan hortxe agertzen dela zure izena, lehen lerroan baino erosoago zaudela beti retaguardian, ez da? Bai, erosoago, eta hortaz aparte, urte hauetan zutabe egintza dela eta polemika batzuk izan ditut, eta etxaigoak ere sortu dira, eta horregatik, eta izan ere, nik badakit duela urte batzuk liburua publikatu izan banu, batzuk ni izateagatik, segurazki Ipurdi Mazalekin ere txalo egin zutela, eta gaur egun isilik egon dira, ez? Badira izen batzuk, eta ez ditut aipatuko, baina... Eta neurri batean hori isiltasun espero nuen, baina hori bi kritika izan ditu liburuak, eta on samarrak, eta horrekin pozik. Eta gero irakurle batzuen partetik ere, karo, jende ez zu joaten, liburu irakurri dut, eta ez zait bat ere gustatzen, ez? Haiek isildu egiten dira normalean. Zezuk aukeratu beharko bazenu, zure ipuineko protagonistak bezala modako idazlea izan edo kultuko idazlea izan, hor aukeran, kultukoa nik uste, bai. Horrek ematen du beste maila bat, ez? Modareak pasa egiten. Hori da. Eta kultukoak beti bizirauten du, ezta? Eta gainera, kultuko idazleen fanak nahiko frikiak izaten dira, eta nik badut olako, maitasuna edo kariñoa diete frikiei, gustatzen zaizkit, eta beti kultuko idazleen inguruan sortzen dalako kultu bat, ez? Kultukoa delako. Esan dugu, ipuinaren erdiak edo literaturaren inguinikoak direla, liburuari berari izenburua ematen diona ere Listor mutanteak bukaerar arte ez dugu iaia topatzen, ez? Azken aurrekoa delako, pentsatzen dut hori ere pixkanaka klimasaren bila edo zinea ez ari garen horrekin. Baina bertan gainera, alaxe iragartzen du, ez? Listor mutanteak etorriko direla, humanoekin aliatuta nola ditere Listorrei mendekua hartzera, eta hori nola gero gertatuko den, badazpadere orain jarriko duela Twitterren, hartara hemendik bi urtera mundu guztiak esango duelako, Santik aurrikusi zuela, ez? Eta zuzer horri ere, Twitterren eta ere oso aktiboa izaten zaren ez, alaxe egin hortan aritzen zara zu ere, gero esan dezaten etorkizunare iragarri duzula. Ez, txarra izaten naiz etorkizunari igartzen, baina bai, gustatuko litzaideke, nahiko nuke gauza banintzolako iragarpenak egiteko. Ordena aipatu duzu eta liburuari izenburua ematen dion ipuina nahiko bukaera aldera dagoela. Ipuin urrenkera ez da nire meritua, editorearen abaiztik. Nik ez dakit hori egiten, eta hala aitortu nion editoriari erranion behira. Zuk erabaki, zuk proposatu, ze nik ez baitakit zein den egokia lehenbiziko izateko, zein den are gehiago lagun bati urrenkera bat proposatu nion eta errantzidan. Zu lehenbizikoa jarri duzuna, nik akaberan jarriko nuke. Beraz, eta... Zaipatu behar da, ez, 10 ipuin direla, elkarren ez daukate berez loturarik, esan izut argudio aldetik eta ez, baina hor bai ikusten dela pixka bat, badagoela danak zizelkatuko dituen ari bat, ez? Eta ari hori bada, zure estiloa. Esango nuke, zureak, hain berezkoa duzun ironia puntu hori. Bai. Digresioak ere badira, hor beti pixka bat personaiek bigarren pensamenduak izaten dituzte. Eta nik uste dut, estiloaz aparte estiloaz edo zera. Badak gai bat ipuin gehienak lotzen dituena eta da frustrazio, ez? Idazle izan nahia eta ezin, edo
familiari buruzko ipuinetan, pixka bat, harreman batean sortzen diren frustrazioak. Nik uste frustrazio mota batzuk daudela. Eta beste frustrazio bat da fantasia eta errealitatearen artean hor sekulako tartea dagoela atzematen dugunean sortzen zaiguna. Ze hortik ere badu pixka bat, ez? Hemen hainbat protagonistek bere bizitza erabatera irudikatzen dute, edo erabatera nahiko lukete, eta gero realitateak esaten die bestelakoa dela, ez? Esate baterako Victoria Molina, ez? Eta Victi Muller, hortxe etxean egon behar du, ura ere gaixo, asko eta asko egun hauetan dauden bezala, zer eginik ez, eta etxeko lehiotik jartzen da, mirabista batekin, frentean dagoen eraikineko beste emakume bati begira, eta harren bizitza ere irudikatzen du. Zuk ez dakit mirabista batekin ere irudikatzen ote dituzun hemengo historia hauek eta zuk idazten dituzun guzti horiek, zein den zure mirabista partikularra? Nuke jakinen, zein den, baina bai egia da, eta hori nik dudan ezaugarri bat da, hori bai, hori nerea da, nik ere fantasia behar dut, maiz eguneroko bizitzak sortzen dizkidan, edo batzuetan ez beti ez, baina frustrazioak edo ezin egonak pixka bat gainditzeko, eta hori literatura behar dut, edo zinema, edo batzuetan aitortu behar dut, konsumismoa batzuetan gauza bat erosi, liburu bat erosi dut, eta horrek 10 minutu zoriontsu egin hau, eta pixka bat, eta hori, bai, nire personaia eman diedan zera bat, ez? Eta adibidez hori Listor mutanteak izenekoan, berez ipuina denbora realean 2 orduko kontakizuna da, baina narratzailearen buruan hainbat gauza gertatzen dira, ez dena da, ze gertatzen nahi den, hori ipuin hori publikatu baino lehen, ni euskara irakaslea naiz, eta klasea eraman nuen nire izena kenduta, nirea zela errengabe. Ba, ez ere. Eta ikasle guztiak, ze paranoia, ez dut ulertzen zer da. Bueno, hain zuzen ere horre dauka, ez da, imaginazioak aukera hori ematen dizula, ez? Eta orain distopiak eta ere hain modan jarri diren honetan, eta gero ere horietaz hariko gara Juan Cruzekin. Bada distopia txiki bat pentsatzea, ez da, halako Listor mutanteak etorriko direla. Eta gero norberak gainera bere buruan pentsa dezake zenolako etorkizuna nahi duen, ez? Eta maitasuna ere ari bagaratze, horik ere, maitasunik ere badago tartean, ipuin horretan bertan, batek funikularrean doala, aurrean baditu 2 emakume gizon bat, eta erabakitzen du, zeineraz maite minduko den. Gainera modu desberdinetan, ez? Izan diteke emeki, izan diteke... Bai, aipatzen duk, erabekiz, lotxatia naiz, erabea naiz, eta diskretukiz ondoan emaztea dut, ez? Eta gainera emakumeak ere ondoan mutil laguna du, eta... Bai, eta... Hor, grazia egiten zian hori ideia horrek, ez? Maite mintzea erabaki du, ez? Zenparte ipuin batean erabakien kontra ditzen naiz, edo personaia batek erabaki du gakotzen artean erabakirik ezartzea. Bai, ze hori esaten du, ez da? Erabakiriko berena dela sekulan hartu ez dena. Lagun hoberena izan daitekela, ezagutu ez duzun hori, eta hori dio gainera pertsona batek, bere bizi osoa ematen duna gauza berberak egiten. Alegia, 100 liburu irakurtzen ditu urtean, baina liburu berberak. VHS-ak ere ikusten ditu, baina VHS berdina, ez? Eta errutina horri aurre egiteko justu, berak bai hartzen duela erabaki bat, ez dugu esango zein, spoilerrik egite aldera, baina gainerako erabakiak kolokan uzten dituena. Bai. Eta gainera, ez zaio bereziki ongi aterako, ez? Hor, bi kontu interesatzen zaizkidan, ez alde batetik, niri ere kosta egiten zaite erabakiak hartzea, baina hortaz aparte gainera, erabakin inguruan bada, ez da egite, kontu trampati bat, ez? Zure bizitza ongi eramateko erabaki egokiak hartu behar dituzu, eta nik ikusten dut, maiz erabakiak hartu bai, baina gero gauzak ateratzen dira ateratzen den bezala, ez? Nik ona etortzea erabaki nuen, baietz erran izun, baina gero gaixotu, bai, eritu, eta azkenean enaiz etorri nik nahi nuenean, edo ahal izan dudanean etorri naiz. Baina etorri egin zara, hori da garrantzitsuena, ez? Bai, berrain dut, erabakiak hartu bai, baina erabaki dut ez dakiz zer egitea, baina gero... Eta bizitzak eraman egiten zaitula batzutan, ez da? Ez dela nahikoa izaten, askotan pospoloa bai behar du, zu bat pizteko, ez? Zuk nahi izatea behar du, baina gero aldagai asko sartzen dela bidean. Eta gero, bigarren kontua, maiz, kontu ironikoa, ez? Adibidez, hori Cohen Anaien pelikuletan ikusten dena, ez? Erabakiek ondori ironikoak izaten dituztela, zuk erabaki bat hartu duzu zerbait lortzeko, eta lortzen duzun azkenean kontrakoa da, ez? Eta hor, erabakia izeneko ipuinean, pixkan neurri batean hori gertatzen da, ez? Eta gero, egin dezakezuna da, bizitza sekretu bat izan, eta gezurrak esatera ohitu. Hortako ipuin bat ere badago ez da, azken finean, seguraski bere bikotearekin, bere emaztearekin topatu nahiko lukena ez du topatzen, beste 3 batekin
topatzen du, baina, karo, gezurretan dabil. Eta zuk diozun bezala, ipuinan diozun bezala, gezurretan trebatzen denak askotan aitzaki berarekin ere bi arazo konpontzen ditu, ezta? Berak somniferoa hartutarekin, bi aitzaki dituela, telefonoa zergatik ez duen entzun, eta berandu zergatik iritsi den, eta horrelakorik ere badela, ez? Eta, bueno, sekretuak esango nuke, eta histori hori da adibide bat, ipuinek ez dutela zertan beti ondo bukatu. Bai, hori nik argi daukat, ez? Zera bukaera zoriontsuarena, nire ustez. Gainera, niri ez zai gustatzen, ez literaturan, ez da zineman ere, eta literaturan nahiago izaten dutela lur jota usten zaituen bukaera bat, eta gogorra izan, dena ongi bukatzen baldin bada, ez? Hori ez zai bereziki gustatzen, eta honetan, bai, hori saiatu naiz ez dut. Eta lehen editoreari esan diozu arena dela meritua edo errua, eta hain zuzen ere azkeneko ipuina, ez? Ezagutzen duten mutiko arraroena naizela esaten didate, hain zuzen ere bukatu, hau zapore gozoarekin bukatu beharrean, ipuin horrekin bukatzen dugu, eta gero, galdetzeran joan, ze ipuin hori ere, atzeko zaurrera idatzita dago, ezta? 5. hasita lehenengora, eta zuk ere liburua horrela idatzi ote zenuen, baina ikusten dut ez, urrenkerak ez duela kasu honetan. Urrenkera hori hautatu nuen, ez dakit lortu da, uste dut ez, baina ideia zen, behar bada irakurleak pentsatuko du, gibela eta inahala azalduko dela zergatik egiten dioten bulina mutik horri, zein den arrazoia, eta gero ez da gertzen, ez? Hau da, batzuetan gaiztakeria gertatzen dira, gauza txarrak, desastreak ondameneak, eta ez dago arrazoirik, ez? Jendea gaiztua da, edo hori jendeak hori egiten du, eta kitxo, ez? Eta bai, batek baino gehiagok errandidate hori, azken ipuina, batez ere bukaera, gogorra dela eta usten zaituela. Bai, liburuak berak, ez da, ez duk esan duzun bezala, ez? Gazi gozotik dauka bizitzak, ez? Eta ohituta gaude, happy end horietara, eta zu hain zinezale izan da, eta esan duzu, ez da, pelikulak ez dut beti zertan ondo bukatu. Eta batzutan gainera, bihurritu egiten da asko pelikula bat ondo bukatu dadin, eta bikoteak berriz elkartuta bukatu bezan, ez du zertan bukatu, ez? Bai. Hala ere, igual, hemen jendeak pensatuko du, sekulak, liburu ikaragarri tristea dela. Ez. Ze humoretik ere badu, oso humore fina, ez? Eta esango nuke hori da, zure ironia hori, ez? Zure ironia hori atzematen da, eta akotazioetan adibidez, ze akotazioeta ere desente baditu, ez? Eta pixka bat hori ikusten da, esan gabe ere, guztiz esan gabe ere, badagoela esan nahi duzuen gauza askorik, ez? Bai. Eta, nik uste nuen hori humorea beharrezkoa zela, eta batez ere, digresio horiek edo akotazio horiek aukera ematen dute kontrapuntu bat. Igual historia tristea da berez, edo tragikoa ez dut uste, baina dramatiko samarra. Baina akotazio horiek kontrapuntu humoristiko bat ematen diote egoera gogor horri, eta horregatik, Orduan, Listor mutanteak 2 urte barru etorriko dira, Santi? Auskalo nik uste dut baiez, presta gaitezen badazpada ere. Igual beste itxura batean, Listor mutanteen parekoak ere, etorri zaizkigu azken aldian, askorik espero ez genuela. Bai. Eta orduan, holako sorpresarik edo ez usterik ere izango dugula, akaso, Bai. Eta 2 urte baino lehenago etorriko da, urrungoa, edo ez, esan dugu lehen, zu gehien bat, historia kontuetan eta alakoetan ezagutu izan zaitugula orain arte, zuta begintzaz eta aparte, baina ez dakit honi ja gustoa hartu eta izango ote dan bigarren ipuin sailik, Nahiko nuke izan ere ari naiz, eta dagoeneko 2 ipuin idatziak ditut eta ideiak ere baditut. Beti bezala denbora da nire problema nagusia, denbora bilatzea, denbora aurkitzea. Baina bai, nik nahiko nuke ez dakite urte baten buruan edo 2 urteren buruan, baina nik espero dut etorriko dela. Eta keinurik egin ez didazunez, edo ikusi ez dudanez, pentsatzen dut, hainbestekoa ere ez dela izan, ez da? Ez, eroso eta gustora. Hau da, txoke terapia bat, gero psikologoaren gana joaten garenan ordaindu egiten dugu, eta hau balde izaten da bintzat, eta helburua beretsua da, ez da, aurretik dauzkagun mamu hoiei eta aurre egitea, askotan haien aurrean jartzea bezalakorik ez dagoela, ez da? Hori, Listor mutanten aurrean, humanoak eta listorrak ere hori egin behar dugula, elkarra hartu eta haiei aurre. Hori, bai. Eta primeran egon naiz, hori ala da. Baskertzen dizugu, guk ere primeran pasadugulako, liburua irakurtzerakoan, naiz eta happy endik ez egon, baina faltan ere ez dugu bota eta hori seinale hona da. Eskerrik asko, Santi. Zuri. Vale.
hortxe, La brisa del mar aipatzen zuen kantu horrek, baina gu itsasora ez, ura bai gertu, laku bat, Garaio, ez dakit ezagutzen duzuen, Arabako toki ederra, dotore askoa, eta bertan, bada espazio bat oso berezia dena, Garaion, sorgingunea izena duena, sorginik egongo da, noski, sorgin onak ere badirelako mundu honetan, eta hain zuzen ere, bertan bilduko da hemendik hasi eta 4 hilabetetan hilean behin emakume talde bat, helburu oso jakin eta zehatz batekin. Arte edo holtza gaineko eskola feminista osatu dutelako, eta bertan sorgin horietako bat, Virginia Imaz izango da. Virginia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz ongi? Oso ondo, oso gustora hemen egoteagatik, eskerrik asko. Zuei, halako ekimen interesgarriak martxan jartzeagatik. Ze, lehengo asteburuan hasi zineten, esan dut, hilero egongo zaretela, eta lehengo asteburuan hasi zineten, hain zuzen ere gainera, zu izan zinen, lehenengo irakaslea, ze hainbat arte disiplinetaz hariko zarete, eta orain errepasatuko ditugu, ez da, egutegiak nolakoak diren, baina lehengoan behintzat, eta zu zer horri nola ezagutzen zaitugun normalean, sudurgorria duzula, klounaren eginez, paiasoaren eginez, hortik abiatu zenuten, umoreare landu daitekelako, ez da, ikuspuntu feminista batekin. Noski baiet, nire bizitza osoa... Hortan, aritu zara. Bai, esaten duzun bezalaxe, arte estenikoen eskola feminista, junen asteburuan hasi izan Garaionen, eta han bertan Zaira Montalbo eta Bilok egin genuen lehenengo moduloa. Umoreari buruz zijoala, eta Zairak bebai landu zuen improvisazioa eta hori, eta benetan oso ondo aritu ginen. Zaira da atarikoan obulinaen paperan ikusi dugun, ez da, ura, baina arek euskaraz ez dakienez, zuzen horri etorri zara gaurrena, baina egia da hor elkartu zaretela, hain zuzen ere, kezka beretsuak dituzuen jendea, ez? Bai, batez ere emakume artistak eta formakuntza feministakin, baina batzutan bebai, ibilbide batekin nola konturatu gara ostoparik zeudela, eta lehenengo momentutan ez genuen ulertzen zergatik, eta susmatzen genuen, ni ez naiz gai izango, ez naiz kapasa izango, eta gero, behintzat, feminismoei esker, konturatu nintzen, irakaskuntzan gauza bera gertatzen da, telebistan gauza bera, edozein lekutan landu behar dugu ikuspuntu hori, ez bakarrik generoari dagoke, no? Baita ere anistasun kulturala, funtzionala, diversidade sexuala bebai, eta urgentea da. Bai, saio honetan, eta pentsatzen ari nintzen ere, Virginia, azken aldian emakume desente pasa dela, esate baterako musika mundutik eta ibili direnak, eta haiek aipatu ere aipatzen zuten, ez da? Segurazki gizon batek izango ez lituzkeen kezkak, haiek bazituztela, urrats hori eman zutenean, eta erabaki zutenean hontan hariko zirela, jakin da, ate gehiago zirela jo beharrekoak, edo traba gehiago izango zirela, eta horiei aurre egin behartzela, ez? Eta egia da, beste disiplina batzutan, literaturan edo, iruditzen zait, behar bada hori lehendik jorratzea ere errezagoa izango zela, baina arte eszenikoetan, baina arte hor utxune bat ere bazegoen, ez? Eta utxune hori betetzera zatuzte. Pilo bat, oso sakona zan utxune hori, eta jarraitzen du, izaten, orduan, bueno, iniziatiba hori pixka bat lantzeko dator. Hori da, esan dugu lehenengoa egintzen utela, asteburu horretan, eta orain beste 3 ere izango dituzu, ez? Bai, ideia da, hilabetean behin asteburu bat hartzea, eta edizio honetan, gure asmoa da jarraitzea. Urteroko zerbait izatea. Harrera oso ona izan dalako, beharrezkoa ikusten dugulako. Baina, momentuz, etorriko dira Silvia Albert,
gero baita ere Pamela Palenciano, eta bertakoa Idoia Zabaleta, izango dugu. Bai, esate darako hori ez, martxoan autobiografia edo jorratuko duzu, autobiografiaren gaia, dala ere bai, norberak zer kontatzen duen bere bizitzaz, bere lanaren bidez, ez? Eta askotan besteek kontatu digute, historia irabazleek kontatzen duten bezala, ez? Errealidadea ere batzuetan irabazleek konta dezaketela besteen aurrean, ez? Guztiz hori, ahotsa propio baten bila gabiltza, eta Silvia ekartzen duen moduloa oso politxa da, zen bea ere ikuspuntegi intersekzionala dauka, ez bakarrik feminismo aletikan, baizik eta interkulturalitate hori sustatuta, eta oso lan berezia da, zeren asuntoa da nola eraman gure bizitza eta gure ahotsa eszenatokira, beste ahotsak jendeak ezagutzeko, baina baita ere empatia ariketa bat bezala, beste bidai bat proposatzeko, bestela beti... Bidai berdina egiten dugu. Eta niretzat gozatu egiten dut beste bidai ezberdinak, ez da? Bai, biografia batzuk badaudela ezagutzen ditugunak, 11 aldiz kontatu dizkigutelako, baina beste batzuk, ez, oraindik ere isilduta daudela, eta horieko berena dela, autoak izatea, norberak kontatzen dituenak izatea, ez. Idoia Zabaletaren ere aipatu duzu, apirilean izango da, bera dantzaria izanik, gorputz hizkuntzaren gainekoa izango dela pentsatzeko da, eta beste gai garrantzitsu bat ere jorratuko da bertan, da espazioa nola eskuratu, ez? Ze emakumeen kexu ere askotan bada hori, ez? Espazio hortan, ibili behar izan duen dela, guri ere zirrikitu bat egin, ze bestela modu naturalean ez dela espazio hori sortzen. Bueno, gure jaso dugun heziketagatik da, normalean eskolako patioan nola egon gara, ez bakarrik emakumeak. Futbola gustoko ez zuten guztiek, arazo berdina izaten genuen. Bazterretan, ez da? Eta gero juten gara formakuntza bat egitea, eta esaten dugut, espazioa hartu. Nola hartuko dut urteetan ez badut hartu, gure metro karratuan, hor saiatzen, eta entrenamendukin eta kontzientziarekin pizkanaka aurrerapenak egiten, ez da? Espazio hartu eta gainera espazio hori non egotea. Ze importante da zentralidadean egotea eta ez iskin batean, ez da? Zuk esan duzuna. Bueno, batzutan sorkuntzan justo margenetik eta... Interesantea da hori ere. Bai, etortzen zaizkigu kreatibitatea eta bidai ezberdinak. Baina asuntoa da ze podereak dauka eszenatokiak, bazter bat, inork ikusi nahi ez duena, zentrora eramateko, esan nahi, fokoan jartzeko eta ikusle guztiak aukera izateko hori ezagutzeko. Claro, eta azkenekoan, maiatzekoan izango da, tamalez, aktualidadez dagoen gai bat, indarkeria matxistarena, gainditzerik lortzen ez duguna, eta azkeneko bolada honetan ere ikusten dugu zenolakoa dagoen. Bai, eta hori ere izan daitekela ez da terapeutikoa, ez azkenean, indarkeri matxista hori nola sendatu, indarkeri matxista horrek ere utzi dituen zauriak, beldurrak eta horiek denak nola gainditu, ez? Bai, batez ere batzutan gure identitatearen zeina batzutan egin, edo batu egin dugu trauma baten ondoren. Eta, bueno, zaindu behar da hori, eta batez ere importantzia kentzeko, eta distantzia hartzeko, eta horretarako ez bakarrik eszenatokia, arte osoa, kultura osoak laguntzen digu pilo bat, netzako. Behintzat nire bizitzan, eszenatokia eta humoreak laguntzen dit egunero. Zer nolako medizina den ez da sudurgorri bat, ez? Hain nolako gauza simple eta xume batek, ez? Nola egin dezake? Geure buruari buruz parraitzea, eta hori, bai, violentzia hori jaso nuen, baina ez naiz hori bakarrik. Eta nola
egin dezaket parrez horri buruz. Oso interesgarria izan da. Asteburu honetan landu duguna oso interesgarria da. Eta hori galdetu behar nizun, ez da, Virginia, argi dago zuek antolatzaileak, zu, Zaira, eta horrekin noski guztiz kontzientziatuta zaudetela, horregatik jarriko zenuten martxan eskola ere, baina bertara doazen ikasleak, zen nolako ikasle mota da? Bueno, argitu nahi dut, azteko, berez, ez da nire iniziatiba, hemengo saltzeran nagusia da Zaira Montalvo, Kankano antzerkitaldekoa, Valentziana. Bera, etortzen da askotan Euskal Herrira, batez ere nola hitz egin publikoan, ahotsa lantzeko, emakumeen ahotsa lantzeko, lotsak eta beldurrak kentzeko, eta hemen zitxunbeak harreman desente garaion... Lehendik ere sare bat josita duzuela, ez? Azkenean, mundu hortan zabiltzatenok elkarren berri ere badaukazue, ez? Orduan, berak proposatu zuen, ideia hori daukat, eta ni oso kontentu nago azteko Euskadin izatea. Horregatik. Bai, garaion lekua da oso zoragarria, Araban. Eta horretaz aparte, bera niri gonbidapena egitea parte hartzeko. Hore bada eta pospozik nabil. Hori da. Eta gero, inguruan ere gerturatu zaizkizuela, asteburu honetan bezalaxe eta ondorengoetan ere gerturatuko zaizkizue, sensibilidade beretsuko jendea dena, ez? Bai. Eta gero... Emakumeak denak? Bai. Bueno, niri ikastaroan bai. Zer nik eskatu nuen horrela zen. Nik normalean ikastaro mistoak ematen ditut, eta jendeak harrapatu dezake hori beste lekutan, baina hemen landu nahi nuen batez ere jaso dugun mina emakumearekin lotuta, emakume identitate horrekin hori lotuta. Baina, oso emakume ezberdinak zean, ez da erresa, ez sistemak esaten digun bezala, nola izan behar da emakume bat, nola izan behar da gizon bat, ez dago ezer tartean, dana hola pola. Edo bat edo beste, edo zuri edo beltz, ez dago grisik, ez? Transito guzti hori eta esploratu, eta batez ere jaso dugun minari buruz parra egitea oso importantea da. Baina hori, bildu zianak, nola leno galdetu diazun, bildu zianak antzean batez ere bi partaide ezberdinak. Alde batetikan feministak, militanteak, aktivistak, lotxakin eta beldurrekin, baina beraiek pixka bat bere sormena landu nahi zutena, lotxakendu eta hori, eta gerturatu dira, nik ez naiz berez antzerkikoa. Ni ez naiz artista, baina... Ez naiz artista, bai. Eta gero beste aldetikan artista batzuk, eta ez gehienak, baina askok, bai, emakumea gara, oztopoak bizi izan ditugu, gai hori interesatzen zaigu, baina orain arte beldurrez ginen feministarekin kontu horrekin, lana lortuko genuen, kontratatu gaituzte ala ez. Kezka horrek. Bai, eta hori kezkagarria ere bada, ze zorionez esango nuke olatu feminista goraka doan olatu bat dela, eta guztiok hori txalotzen dugu, baina kontrako olatua ere bai. Segurazki horren beldur, hain zuzen ere ikusita, olatu feministak gora egin duela, bakarren batzuk euren privilegioak edo kolokan ikusi, eta haiek ere gora egin dute, eta ikusten dugu feministen kontrako aldarrikapenak ere gerota ozenagoak direla. Hala da, konkista sozial guztiak hola dijoazte, ez da? Eta pauso bat aurrera eta beste bat atzean, baina nire ustez feministak lortzen dugunean zerbait eta pauso bat aurrera ematen dugunean, bapatean erantzuna oso violentoa da, ez dakit beste garai batekoa,
Eta nire ustez, pentsatzekoa da, ondo goazten. Sinalea dela. Oraindik ere badagoela bidea egiteko, eta momentuz behintzat horixe aukera eskola honetan apuntatzeko. Ze ez dugu esan, baina norberak erabaki dezake apuntatu daiteken edo asteburu bakar batera gai hori interesatzen zaiolako, edo lauretara izena ematen ote. Bai, alaxe da. Eta animatzen zaituztet, oraindikan plaza daude, zenbait modulotan, eta entzule moduan bebai. Hori da, ze gainera zuek formakuntza jasotzen duzu bertan, baina asteburu hortan ostiralean lehenengo egunean jendeari irekita dagoen ekitaldiak ere egiten dituzue, bertan formazioan ez, baina bestela gerturatu nahi duenak ikuskizunean aukera izan dezan, ez? Hortxe hitzordua, Garaion Sorgin gunean. Eskerrik asko, Virginia. Eskerrik asko zure. Eta utzi horri, segi borrokan beharrezko izango data. Mila esker. Ondo segi. Agur. Eta horitxe, jauzi batean, salto batean, guk ez kutxa gainean, horretarako habilidaderik ez daukagu, astunalde dantza taldean bestelakorik ikasi genurako, baina justu kaxerranka ez, baina salto batean bai bagoazela Iruñara. Eta Iruñan gainera, bakale ezagunenetako bat, erdibidea edo erdigunea, Iruñako erdigunea alde batetik bestera zeharkatzen du, eta egia esango nuke iruindarrek, nafarrek, gehienek ezagutzen dutela, baina bakoitzak era batera edo bestera ditzen duela. Ze azkeneko urteetan izenez, makina bat bider aldatu izan du. Normalean gobernu bat etorri, arek izen bat jarri, gero urruna etorri, arek ere gogokorik ez, zer esango dizuet, politika eta halakoak sartzen direnean, berez, olako gauza aseptiko bat beharko lukenean, olako triskantzak gertatzen direla, baina tira, goazen Iruñera, Belasko zai daukagulako, eta berak azalduko digu hau guztia, inork baino hobeto. Etorbide honi lehenbiziko aldiz izena eman zitzaion 1923an, eta orduko hartan Frantziako etorbidea izena bezala bataiatu zen. Hain zuzen ere, Frantzira joateko bidea hau baitzen. Baina 1927an, 4 urte beranduago, orduko korporazioari okurritu zitzaion Espainiako erregeari izena eskaintzea. Eta ordutik Alfonso XIII etorbidea izan zen. 4 urte beranduago, 31an, errepublikarekin izena aldatu beharra zitzaiola, eta orduan jakako bi heroi errepublikarren izena eman zitzaiola, Galán eta García Hernández. Errepublikaren ondoren, Gerra Zibila piztu zen, eta Francoren garaipenarekin batera izen berria hartu zuen etorbideak, eta izena Francisco Franco izan zen. Baina aldatzeko beharra etorri zen, eta orduan 1979an Nafarroa Behereko etorbide izena eman zitzaion. Eta ordutik hona ematen du etorbide honen izenak bakea lortu duela. Merced karrikatik gatoz, Potolik ito alain ezkerreko orman, txitxenen aurka orzak, Potoli eta ardoa, Potoli nixibaren pertzan, Potoli trafikoa zuzentzen, Kotxerik ez eta neska mutilak ibilgailu, Madalenako pasareletan, labankada zodol ustuan. Merced karrikatik gatoz, Merced
horixe be Nafarroko karrikatik Merced karrikara egin dugu salto, badakizue, Edoi Etxartek liburu bat idatzia zuela, ezta, Ekialdekoak, eta berak lehendik ere beste olerkiekin egin izan duen bezala, oraingoan Merced karrikari eskainitako olerki horri halako bideoklip dotorea gozatu dio, eta ez didazue esango, berezia ez denik, ezta, eta segurazki gainera Merced karrika bera ezagutzen duenak, badaki oso ongi biltzen duela bertako espiritu berezi hori, erreportaiak ez barkatu, bideoak bizati ditu, guk laburtu behar izan dugu, hortxe ia osorik sartzerik ez genuelako, baina benetan merezi du, eta ikusi nahi duenak sarean izango du aukera. Eta Iruña azari garela, Iruñera egin behar dugu salto, eta oraingoan bai gainera benetan, ze bertaragoaz aspaldiko lagun bat saludatzera. Juan Cruz Lakasta, arratsaldeon. Bai, begira, bi aurre digresio, girutzen bat zaizu. Mikel Belasko kontatu denaren inguruan, Nafarroa beherea etorbidearen izena, Galan eta Garzia zen jakako eroiena. Bada, bi eroi horien... Jakatarren artean oso ongi moldatzen zaretela, ez? Bai, baina, ni jakan jaioa naiz, egiaren aitortzeko, ez? Baina badu Andoni Egainak, eleberri bat eginda, pausoa noiz luzatu, eleberri zoragarri bat, oso irakurgarria eta oso polita, hain zuzen ere Galan eta Garziaren ibilbideen inguruan. Eta bi, ikusi dugun kantua Edoi Etxarteren poema batean oinarritua, berez oinarritua dago poema, bere aita Aitor Etxartek Euskal Herria irratiarentzako Merced karrikaren inguruan egindako istorio sortan. Hortik hartutako pasadizua biltzen ditu poemak eta hartara kantua. Ongi ez, ongi harrikatu dugu digresioa. Hombre, ez nun gutxiago espero, Etxetik eginda horrelako estrak eman beharko ditugu. Bakizu, entzulek ez kontua da, edo ikuslek ez kontua da, zuntza austura batzuk euki ditu dela, eta etxetikari naizela lanean, bai itzokein, baita Euskal Herri irratian ere alta voluntarioarekin horregatik daukaten mehin mikrofonu. Hori esan da, bakizu orain jende guztia buruan zer daukan, ez da? Maiaren azpian segurazki pijaman izango zarela, oraindik ere. Abantaiarik uki hartzuen, etxetik lan egiteak dena dela orain hori aipatuta, gogora etorri zait, zuken nauzu ikusi egunotan, baina nik zu bai, eta gongoan dut, ikusi zintudan egunetako batean, pijama zirudiken alkandora zen eramala. Erritik gora. Hor, inbidi pixka bat ere somatzen dut, baina dena den, kortak gure kamarak esan zuen, pijama baino gehiago zala, garai bateko baserrietan, ganbaran eta gordeta bat zeudela, sobrekama moduko bat, eta beak etxean ere antzeko bat ere izan utezun, beraz, zer esana eman zuen, bai, alkandora harriko. Inbidi pixka bat eman zidala, niretzako aproposa ere iruditu baitzitzaidan, hori ere tortuko dizu. Bueno, dena den tira, digresio gutxiago, edo bai digresio gehiago, baina bakizu kultur gaien gainekoa, ze hortarako molkatzen zaitugu, ba? Bai, hori da, kultur kronika digresiboa egiteko, digresioak eramaten gaitu belakoan, realitatearen ertz ezkutukoak ikustera eta batzutan ulertzera. Bai, hori ere komeni da, beraz, asteko hori duzunez, imaginatzen dut, marmolean zizelkatzeko moduko esaldi bat edo txio bat edo izango duzula, ezta? Txio bat badut, baina aitortuko dizut, aste honetan ez dela inondik inora marmolean zizelkatzeko modukoa, bai gogoan hartzekoa Urtzi Urkizu kizkiriatua da, Berriako kazetariak, eta hala dio, ze polita The Last of Us telesailaren 3. atala, Oscar sarietan hautagaitza ugari dituzten pelikula batzuk, baino hobea. Jabetuko zinen hasierako biraua ez dudala aipatu, oso fina baina izni telebistan. Ordu honetan gainera ez da komeni, eta baino egia da gainera iaia mundu guztia da biela horretaz, eta ez dakit ba, hoxe da, nik ez daukadan plataforma bakarra eta irrikitan geratuko naiz. Emanen izuke sarbidea gure kontuan, baldin eta gure konturik bagenu. Erran nahi baita, legez aurkakotasunetan ez sartze aldera, esanen dut, bi lagun dauzkagula inakita bea, eta jator askoak direla, eta eskuzabalak beraz alde horretatik ezin bidea egin. Halako lagunak behar ditugu hoxe baiet. Orduan, The Last of Us eta zitzegin nahi duzu gaur, Lakasta. Bai, zuk esan bezala, jende guztiari da honetaz hizketan, bai sare sozialetan, bai edabideetan, bai non nahi, serie puska edo telesail puska delako zalantza izpirik gabe. Hor daitor ni berandu nabiela, baina da dira euskaldun batzu, ni baino askoz azkarrago mugitzen ari direnak telesail arrakastatxo honen inguruan, eta dira euskal enkodineko lagunak, hortxe ikusten ari gara txioa, kontua da, dagoeneko 4. atalaren azpitituluak egin dituztela, eta 4. atala pantaileratu zuten iragan astelenean, aurrekoak ere eginda dauzkate, beraz, abiada bizian ari dira behondeiela. Bai, eta horren besterako alda bat telesaila, bai, merezidu hainbestelak, ez da? Nik esanen nuke baiet Zamudioaren inguruko telesail zoragarria dela.
Baina zaltzen ontxok eragindako apokalipsi moduko bat, oain zuk amodioa, ez dakit galtzen hasioten nahi zen. Bai, baina ez, esan dute, akaso amodio apokaliptikoa da generoa. Eta zombiak ere bai tartean, ez? Bai, zombiak ere bai tartean, goi mailakoak dira zure ikusleak, ia guziek jakinen dute zeri buruzko telesaila den, baina halako sinopsia eginen dugu zer gerta ere. Bada, telesail distopiko apokaliptikoa eta apokalipsi horren eragileak dira ontxoak, zuk ederki esanen bezala, hemen nunbait banukan izena, Cordyceps deitzen da ontxo hori, eta kontua da garatzen duela gaitasuna pertsonak erasateko eta pertsonak zombi bihurtzeko, eta horrek eragiten duela munduaren akabera. Ontxo apokalipsia orduan ez da, makala hori de? Ez, eta oso gurea, ez da? ETB-en bazenuten saio bat nola zen, udazkeneko loreak, ontxoen eta zizen ingurukoa. Segulako rakasta izaten zuena, bai? Bai, eta kaso horrek baldintzaturik, lehen atalean ikusi nuelarik non zuen sorburua ontxo izurrite honek, zera Jakartan du, hango irin biltegi batean, irin horrekin jakiak egite dituzte eta mundu osora zabaltzen da, pena ematen zian ez kokatzea Donostian eta ontxoak ez iritsi izana Ultzamako parke mikologikotik. Txiste merkada horielak, ez da, bestela hasiko gara orain, baskismoak, donostiarrismoa, bestea... Bai, ni provinzialismoan enai sartzen. Txiste merkea bada, baina guziokara, euskaldun guziokara... Eta guztiok egiten dugu gainera txistea, azkarrago edo berandu hau. Bai, kontua da, txiste merkeak zeratzen ditu dalarik, buruatzen zaizkidalarik, bota behar ditu dala, bestela kontrako aztarritik joten zaizkit. Eta dena dela, nahi baduzu eta orekatze aldera, eginen duguna izanen da, zientzia pixka bat jarri honetan arestian, aipatu du, Cordyceps dela ditxosozko ontxoa, eta existitzen da, eta zombiak eragiten ditu, zorionez, oraingoz, ez gizakion edo gaztunon artean, soilik mozorroen edo intsektuen artean, eta konparaziora eragiten dio txingurriari, eta txingurri zombiak sortzen ditu. Erasaten ditu, eragiten die nervio sisteman, eta lortzen du txingurritegitik aldentzea, eta joatea ontxoa garatzeko aproposa den giroren batera. Eta hor txingurria hiltzen da, eta ontxoa azten da. Beraz, hortik ateako. Bai, ikusten ari naizena dela kasta, zu bajan zaudela, baina ana galarrakak bajartzen digunerako, badugun nork ordezkatu, zearen mozorroa jarrita ederki aritu zara, baina hainbeste digresioarekin oraindik ez didazu esan maitasuna non dagoen, eta nik gaur inoño xamarregon, eta maitasuna faltan. Zure saioan urko Love is in the air, esanen dugu. Gutxitxo, Love gutxitxo dago gure sabioan, gehiago balego, hobe. Bueno, amodioa telesail honetan, atal guzietan dago, lehendabiziko atala esan dezakegu, aitalaben arteko amodio baten historioa dela, amaiera, traumatiko xamarra duena, ez dugu spoilerrik egin nahi, bigarrenean protagonista da, bikote heterosexual bat, harreman desorekatua duena, hirugarrenean bikote homosexual baten harreman ikaragarri eder baten berri ematen digute, eta horrela dijoa kontua, ezta? Hirugarren horretan geratuko gara, orain arteko berena, jende guziak, zale guziek nabarmendu dutenez, eta horretan bitxikeria bat, protagonistetako bat da Murray Bartlett izeneko aktorea, eta aktore hori bera azaltzen zen beste telesail handi batean, iazko onenetako batean, The Wild Lotusen hain zuzen ere, ni bi telesailak ikusi eta nintzen jabetu, zorionez ikusi nuen Gaizkaiz Agirreren txio bat, eta horretan nabarmentzen zuen antzekotasun hori, eta hortik harrapatu genuen aktore bera zela, baina sasoiko dabil Murray Bartlett hau bi goi mailako telesailetan aritu bai. Eskerra bai Gaizkaiz Agirre kalako argia jartzen digun, telesailen gainean, haren pare dakienik ez dakit eta egongo deneta inon. Besterik badaukagulak, ez da? Bai, badaukagu beste sormenlan distopiko bat artxipielagoa intzutzen ere, hori ikusten ari gara, aktuaren aurpegian, itxuraldatuta telesail batean eta bestean, eta nik enuen igarri. Horrutziko du kontua, eta ari nintzen artxipielagoaren inguruan, sekulako poza hartu dut ikusita podcast honek bi izendapen jaso dituela podcasten ondas sarietarako. Iruditzen zait, Aldimaleko launa, ausarta podcasten aroa abiatu
agertu zenetik euskaraz fikzioaren aldeko apusturik handiena eta oso pozik nago izendapen hori jaso dutelako. Bueno, entzule gehienek kontrolatuko dute, aktore handiak tartean ikusten ari garen bezala, Eneko Sagardoi eta Itziber Garmendia, eta gero tartean alaber kontatzeko zer gertatzen den Euskal Herri distopiko horretan, aldaketa klimatikoaren ondorioz artxipielago bihurturiko Euskal Herri distopiko horretan, Iñaki Beraetxe dabil kontalari lanetan, horrekoan ikusi nuen txio bat, Gorka Berezi hartuarena hartan zioen Beraetxe jaio dela horrelako kontakizunak egiteko, eta ez da egiten entzuterik eduki dezakegun lehendabiziko ataleko Beraetxeren kontakizunaren hasiera, baina ikaragarria da. Eta oraingoan ez zuen planetaren txokoa ahaztu batean kolpatu, mundu mailakoa izan zen. Ipar Amerika edo eta Europako kostaldea beratzean Zeongi egiten duen kontakizuna, zeongi dagoen soinu errealizazioa eginda, murgiltze eredua jazta bakarri gurean hezkuntzarekin loturiko zerbait, podcast gintzan ere badu ere tar. Bai, egia esan sekulako lana egin dute, hori aitortu behar zaie, bai aktorei, teknikariei eta batez ere ideia izan zutenei, denei. Bai. Aurrekoan, hain zuzen ideiaren inguruan, izendapenon kontura Euskal Herri Irratian elkarrizketa egin nien Ulumediako Oier Arantzabali eta Juan G. Andresi, G. horren gibelean zer dagoen galdetu nion eta etzidan erantzun, baina bai kontatu zidaten nola otu zitzaien podcast hau egiteko ideia, eta izan zen, hain zuzen ere, pandemia garaietan itxita zeudelarik lanik gabe otu zitzaien hau guzi hau, eta zorionez hasiera batean erokeria iruditu zitzaiena, zenean errealitate bihurtu da, eta behondeiela. Hori entzuten nuen bitartean otu zitzaidan, ez da? Ezote zitzaigun gauza bera gertatu guzi hori. Bai, zuk ere alakorik izan altzen nuen buruan. Nik aitortuko dizut, bueno, egia da guk lanera etorri behar izan genuela ere, etxean denbora gutxi eman genuela, baina ni behintzat alakorik etzitzea laburatu, eta zorionez eskerrak guzti etzitzaigun hori bururatu. Ez zenuen hori esan nahi, neu ere lanean ibili nintzen irrintzi horrean jotak inoiz baino lan gehiago genuen edo egin genuen besteok etxean itxita zeuden bitartean ez. Esan nahi nuena zen, denok zaletu ginela alako sormelan distopikoekin, apokaliptikoekin, hori bai, nik uste du gertatu dela, orokortu dela, nik horren aurretik, bazaki Black Mirror bai gustoko nuen, baina nik zen genero bat bereziki segitzen nuena, eta pandemiaren ondotik bai, iaz ikusi nituen telesailen artean konparaziora, hola, meningetan edo begininietan hiltzaturik dauzkat, Espainiar bat, itzalaldia, El Apagón, eta Frantziar bat, nola zen kolapsoa, biak guztiz gomendagarriak, bakoitza bere estiloan, eta irudipena daukat, bai, zaletu garela, eta horrek, bueno, eragin dit, irakurri dut azken aldian hain zuzen ere, zaletasun honen inguruan, eta galdera da ez, ea berezkoa den, pandemiak bultzatu gaituen horretara, besterik gabe, horren gibelean badagoen zerbait gehiago beste izkuturen, interesen bat, ez da, edo bultzada eskuturen bat, ez da, gizut zer uste duzun urko? Bueno, nik uste dut batzutan ere gero modak ere izaten direla, ez? Eta batek asmatzen duenean, geroaren ondotik ere ateratzen direla. Aipatuko dut artxipelagoarekin, ideiarekin etorri zirenean, ze zorionez Antxe bulego hartan egote ere tokatu zitzaidan, garai hartan, eta egia da uste dut lehenengotakoak izan zirela, gero egia da, hortxe, garai beretsuan ematen duela sortutakoak direla. Baina, bueno, nik uste dut barrura begira, eta lehen Santik aipatu digun bezala, ez, batzutan realitatearekin aspertuta gauden horrekin, fikzioak ematen digula zirrikiturik alde egiteko, eta azken aldian, errealitate hori ere nahiko gordina denez, horrek ematen digula, ez, pixkat imaginazioa astintzeko aitzakia. Bai, mamitxoa guziz, Elkarrizketa Santileonena eta liburua oso gomendagarria, beste digresio bat. Bueno, honetara itzulita kontua da, ongi egon daitekela dosi egokian distopia, baina orokortzen denean arazoak eragiten dituela konparaziora, duela hilabete batzu jada irakurri nuen etxe honetako kazetari baten zutabea, distopiak izenburuduna, Goizalde Landabasorena zuzen ere, eta hartan nik uste dut bete-betean asmatzen zuela. Hala zioen, badakit jakin krisi klimatiko batean gaudela, pandemiaren ondarretan, horkanpoan gerra daudela, enai xaloa. Kontua da, etorkizunaz ematen diguten irudi interesatu horrek, itxaropenik gabeko horrek, gugan gizabanako herri edo eta gizarte bezala eragiten duen, ezintasun immobilizatzailea. Eta nik uste dut politikotik baduela honeguziak, eta egia dela
etxipenean sartzen gaituela eta itxaropenik ezan normalizatu, naturalizatu egiten duela. Bada, liburu bat oso gomendagarria, zuzen ere gai horren inguruan, Francisco Martorell, filosofoak izkiriatu duena, eta oso gomendagarria da, kontra la distopia du izenburua, euskaratu aia da azpi titulua esan dezakegu dela, masa genero baten B aldea, eta horretan gutxi horrela Goizalde formulaturiko ideia hori garatzen du, ez? Esaten du distopiak beldurra eragiten duela gure artean, eragiten digula apokalipsiarekiko alako txundimen bat, eta txundimen horrek itxutzen gaituela, eta ez gauza egiten gaituela etorkizun politiko hobe bat irudikatzeko, eta etorkizun politiko hoberik irudikatu gabe nekez lortuko du etorkizun politiko hobe bat. Beraz, etorri naiz oso distopia zale, baina, bere lekuan jarri behar gauzak, eta iruditzen zait kontrapuntuak ere komeni direla. Ez da, eta hori kontrapunturik balduzu, kontrapuntua jartzea komeni bada, ja bukatzeko, ze denbora bakizu, oikoa lugun legez, naiz da, edo hemen egon, beti gainera etortzen zaizula. Digresioak hori du, erlojuarekin gaizki uztartzen dela. Ez bada, Euskalia aipatuko dugu, lehen eleberria, Mikel Alvarez Sarriegi, zinemagile eta gidoigile behasaindarrarena, eta guziz gomendagarria. Telesaila egin nahi zuen, proiektuak utxe egin zuen, eta ereinekin eleberria atera du, gutxi gora bera sinopsia izan liteke, 2220 urtean gaudela, urte horretan unibertso guzia dagoela, Euskalia izeneko imperioaren menpe, eta hartan unibertso osoan hizkuntza hegemonikoa euskara da. Ironiaz aztertzen du gero nola jokatuko genuken euskaldunok baldin eta gurea hizkuntza hegemonikoa balitz, baina hor utopia bat eta ez distopia. Gira, eskertzen dizu gainera amua bota izanaz, bi aste barru hementxe izango da Mikel, berarekin ere itzordua egina dugu. Kritika ona jasotzen ari da, horrekoan konparaziera Irati Jimenezek sutsuki goretsi zuen Twitterren. Hortxe, honekin ja borobildutzat emango dugunez digresioa, hori opatuko dizugu. Juan Cruz, senda zaitezela lehen bailen, eta ea urruna hemen aurrez aurre egiteko moduan garen, bai? Hala bedi, bitartean pijamaren goialdea jarriko dut. Ez duzu erakutsi nahi, ezta? Ezin dut, zutruzturak hanketan dauzkat, eta naiz gauza hankak altxatzeko. Errentzaben horrekin gainera, ezta? Makuluri gabe eta zutitzeko eta makuluekin enez. Hobe gainera, behar da irudi gogorrek jalitzatek eta bukatzeko. Eskerrik asko, Juan Cruz. Besarka handi bat urko. Eta ikusleei gogoratu, gu bihar ere okerrik ez badamintzat, hemen txizango garela, ohiko orduan, ordura arte txintxibili, eta hon izan.